Ondo al zaude? Jendearen bizitzaren historia, gure bizitzaren historia, gutxi gorabehera antzekoa da munduko leku guztietan. Aldaketa txikiak, landa eremuan jaio bazara edo hiri handi batean jaio bazara, aldaketa txiki batzuk gertatuko dira, zure esperientzietan. Bizitzako hasierako esperientziak zertxobait desberdinak izan daitezke, baina normalean bizitza bera antzekoa izaten da. Jende ala, bizitzaren hasieran bere ilusioekin, itxaropen askorekin, bizitzak aurrera egin ala desagertzen joaten direnak, zoriontsu izateko itxaropenak, norbait maitatzeko eta maitua izateko itxaropenak, ez dira beti betetzen, ez dira guztientzat errealitate bihurtzen. Orain kontatuko dut, bideo honetan, nire bizitzako pasarte bat, nire amarekin lotuta, eta uste dut jende askok hori bizi izan duela, behintzat gaur egun ikusten dut. Nire ama 2012an hiltzen, 2012ko hasieran, dagoeneko 24 urte igaro dira horretatik, ez? 14 urte igaro dira horretatik. Eta ikusten dut, jendea, nire anaia Arrebek eta biok, gure amaren gaixotasunaren eta heriotzaren garaian, bizitzen ari dela, esperientzia bera bizitzen ari dela. Beraz, oso esperientzia arrunta da gizaki horrerontzat. Nire ama landa eremuan jaio zen, Piauí estatuan, Piauí bertan. Nire aitona, bere aita, Piauítik ihes egin zuen gizona zen, Sao Raimundo Dononato eskualdetik alde egin zuena. Hau da, Piauíko Lehorte eremua, Lehorteen poligonoan partenena. Uste dut, zailtasun asko bizi izan zituelako. Lehortearen ondorioz, iazko mendearen hasieran, hau da, 20. mendeko 20ko hamarkadan, familiari hartu eta Piauko beste aldera joan zen bizitzera. Lehorterik ez dagoen aldera, Parnaiba ibaiai garotzen den tokira, ibai handia eta urtsua dena, eta euri asko egiten duen lekua. Han lur batzuk erosi zituen eta landatzen hasi zen, hori baitzen zekiena egiten. Gizon oso langilea zen. Bere etxaldeko ingenioa berak egiten zuen, bere lursailaren ingenioa, azukre kanabera egotzeko makina berak egiten zuen, egurrezkoa, hiriak tiratuta, eskualdean zubiak ere egiten zituen. Oso isolatutako eskualdea da, batez ere iazko mendeko 20ko hamarkadan dena isolatuta zegoen. Beraz txinparta eta rapadurak egiten zituen, ez zekien azukrea egiten. Rapadurak egiten zikbena. Gizon hori leku apur bat gutxiago isolatuan egongo balitz, bizi baldintza onak izango lituzke, aurrezkiak ere bai, baina han, Brasilen isolatuta, gainerako herrialdetik eta jendearen handik, herrialdeko korrente ekonomikoetatik aparte, asko lan egiten zuen, baina benetan bizirauteko besterik ez zuen ekoitzen. Eta 14 seme-alaba izan zituen. Seme-alabak, bai mutilak, bai nestak. Eta haiek hil zirenean, nire aitona amona, 80ko hamarkadan, 3 alaba ezkongabe zeuden, ez ziren ezkondu, adin batzuten sada, 50 urtetik gora. Eta emakume horiek nire amarekin bizitzera joan ziren Mato Grosora. Nire ama Mato Groson bizitzen, Sao Felix do Araguaian, garai hartan. Eta orduan, une horretan, emakume horiek nire ama eta aita bizitzera zoan ziren. Haien artean zaharrena oso nostalgiatzu zegoen Piauirekin. Uraan bizi zen, Mato Groson. Orduan urte batzuk igaro ondoren, uste dut 3 edo 4 urte inguru, erabakitzuten bera Piauiera eramatea, bere eskualdera bizitan. Senideak berriz ikusteko, han oraindik anai arreba batzuk zituen, baita lagun zaharrak ere. Eta orduan, Araguaia ibaian ontzi bat hartu zuten, izan ere, gaur egun ere, zaila bada Mato Grosoko eskualde horretara, Sao Felix do Araguaiara iristea, garai hartan are okerragoa zen. Beraz, jende askok ontziak hartzen zituen, pertsonak garraiatzeko ontziak ez zirenek, baina moldatzen zituzten. Horrela, ontzi bat hartu zuten Goiaz eskualdera, Sao Miguel do Araguaiara joateko.
Eta nire lehengusina zarrenak, bere herrira itzultzeko irrika zegoenak, bihotzekoa jo zuen ontzian eta ontzian bertan hil zen bidaiaren erdian. Pentsazazue zer trauma eta zer zailtasun den hori, Oianaren Araguaia ibaiaren erdian, maite duzun zenide bat horrela hiltzea, ontziaren lurean bertan. Beraz, hori bizi izan zuen nire amak. Ondoren, Goianiara eraman zuten lurperatzera, guk jada Goianian bizi baikinen. Nire anaia arrebek eraman zuten han lurperatzera. Gero, hiltzen aizpa hori. Hau komentatuko dut, nire osaba izebek izen eta goititzen oso barregarriak zituztelako. Hiltzena Floritzeia deitzen zen, baina Peteia esaten zioten denek. Beraz, Peteia izan zen ontziaren lurrean hil zela. Ondoren, Osiriz hil zen, guk Zirim deitzen geniona. Zirim bihotzekoak jota hitzen. Gero, Dimas Osaba, Sao Paulon bizitzena, Bila Albertinako fabela txiki batean, Sao Paulon hiltzen, bihotzekoa jota. Kollor plana, krisi garaian, Kollorrek bankoan dirua zuten guztien aurrezkiak konfiskatu zituen, eta berarena ere bai. Eta okerragoa dena, arrogian egiter zuen lan, eta 6 hilabete falta zirela botatu zuten. Erretiratzeko kotizazio denbora izateko. Orduan bihotzeko bat izan zuen eta hil egin zen. Nik Sao Paulora iritzi berrian nintzen, eta beraz nire egokitu zitzaidan dena laguntzea. Diru txanponik gabe, bankoan zuten diru guztia kendu zietelako, atxiki egin zuten. Beraz, nik sufritu nuen nire osaba Sao Paulon lurperatzea, inolako esperientziarik gabe, eta halako batean, bat batean. Bere anaia arrebek Piauin deitu zidaten, bere auzoek Piauira deitu zutelako. Sao Paulon ez baitzuen zeniderik, ni bakarrik, baina uste dut bera ezela enteratu nian nenboenik. 7 hilabete besterik ez nituen, hirira iritsi eta oraindik ez nuen nire osaba bizitatzera joan. Bueno, baina azkenean lurperatu genuan. Eta gertatu zen, denbora gutxira, nire amaren beste aizpa bat, berarekin bizi zena, Ana Isabel izenekoa, Beloza edo Biluka ereitua. Bi izen horiek zituen jada, Bilutza eta Beloza. Izen bitxiak dira, za? Nire osaba izebek izaten zituzten horrelako goititzenak. Eta horrela, 3 anaia arreba hil eta gero, 4 anaia arreba bihotzeko azota hil ondoren, erabaki genuen gure amari azterketak egitea, ea nola zeuen ikusteko. Eta orduan ikusi zuten koronarioak itxita zituela eta operatu behar zuela Zafenaren zubia egin behar ziotela. Beraz, bera jada Brasilian bizi zen, Brasilian egin behar zuen ebakuntza, eta gure tristurarako eta izuaren erdian, ebakuntza gelan zegoenean, zirkulazio extrakorporearekin, hirian argidarrik gabe geratu zen dena. Dena argindarik gabe geratu zen, eta ziurrenik, ospitalek, kontrakoa esaten duten arren, ez dute lortzen erreserbako energia motorra piztea garaiz, bertan dauden pertsonen garuneko iskemia saiesteko, odola aparatuen bidez zirkulatzen ari denean. Beraz, nire amak ebakuntza egin zuen, baina horren ondoren ez zen inoiz berriro bera izan. Gainbehera prozesu batean sartu zen, 10 urte iraun zuena heriotzara arte. Eta guk hori bizi izan genuen, berari babesa emanez, bera ikusten ginuan bitarta, bizitza amaitzen ikusi genuen heriotzaren ordua arte. Azken 3 urteten ez zuen itxeriten eta ezen mugitzen. Orduan, pentsa dezakegu zer nolako izua bizi duen horrelako zerbait pasatzen duen pertsona batek. 10 urte horietan gaixo egon zen bitartean, guk dena egiten genuen bera alaitzeko. Berari gustatzen zitzaion zerbait egiteko. Eta gaurko bideo hau erakusteko dago nola... Nik gutxiniez ez naiz oso erlijiosoa, baina hala ere abesti erlijiosoak abestu behar izan nizkion nire ama gaixoari. Izan ere, nire ama zen bere herriko parrokian parte hartzen zuen pertsonarik sutsuenetakoa, esan dezagun fanatikoena. Sortea izan zuen Don Pedro Casaldaliga bera ezagutzeko, garai hartan herriko apezpikuz dena. Talde zoragarri bat zuen, Espainiatik etorritako jende askorekin, leku askotatik, Kataluniatik adibidez.
Pertsona hauei buruz bideo gehiago egingo ditut. Gero, eta baita gazte brasildar voluntarioak ere, garai hartan diktatura zegoen eta, beraz, etortzen ziren, baina ezin zuten ez erruinik egin Brasilen. Don Pedro Casaldaligaren lana ezagutzen zuten, Sao Pedro Araguaian, borrokak, eta jende asko voluntario joaten zenara elkarrekin lan egitea. Beraz, nire amak esperientzia oso ona izan zuen pertsona hauekin. Nire amak asko egin zuen bizitzaiekin, argazkiek erakusten dute hori. Argazki batzuetan bera agertzen da Pelazioko txendearekin, apaizekin. Eta nik, kante erligizioak abestu behar izaten dituen nire amarentzat. Zeren eta banekien gustoko zuela, eta nik ere banekien. Eta gaur arte ere badakit, askotan utzi egin behar izaten dugula tontakeriak eta aurre iritzi ideologikoak zoriontsu egin gaituzten eta maite ditugun pertsonak zoriontsu egiteko. Eskerrik asko.